Ekoetxea Urdaibai ingurumen interpretazio zentroak 2018 urtean bisitari kopururik onena erregistratu du. Duela hamarkada bat ateak ireki zituenetik. Guztira, 60.409 lagunek bisitatu zuten zentrua. 2017arekin alderatuz, 12,1%ko igoera. Urtetik urtera bisitari kopuru handituz joan da, eskaintzen dituen heziketa eta esperientzia eskaintzei bidez. Bere irekiratik 450.000 bisitari jaso ditu. Besteak beste, munduko bidezidorrak erakusketa, denporaren marea lan bilduma, lur barnetik azaleratzen den ura erakusketa, edo baso ezin hobea erakusketa izan ziren igaz ikusgai. Urte guztian zehar antolatutako 500-etik gora ekintza, ekitaldi ezberdin, auditorioan izandako hainbat bilera eta kongresu eta eskola programa didaktikoan parte hartu duten 12.000 ikasletik gora eta 170-etik gora zentruk ere zerikusi zuzena izan dute. Errekorrekin lotuta daude ekintzetako eta erakusketako parte hartzaileen balorazioak, 9:30 eta eskola programa didaktikoari erreparatzen badiogu, 9,55ko puntuazioa 10. Gogoratu, Ekoetxea Urdaibai Eusko Jaurlaritzaren ingurumen lurralde plangintza eta etxebizitza saila kudeatzen duela, IOB ingurumen jarduketarako sozietate publikoaren bitartez.